Saharako familia bat buruz hitz egiten dugunean ez da hemengo familia konzeptua, ez? Familia zabala, oso zabala da. Lehen guzuak, gurasoen lehen guzuak eta batez be danak gehienak inguruan bizi dira. Gurasoak eta gurasoen seme-alabak, batez be alabak ezkontzen dira han inguruan eta batak bestearekin oso harreman elkarrekin bizi dira, ez? Lehenengo gauza egiten zutena etxean, eta normalien etxeko amak egiteban ogia, egunerako ogia. Eta jatekoa kuskusa edo basan, guk hemen kuskusa erosten dugu egindakoa uretan sartu eta bata ez beste, ez mantekiko lan egiteko, baina kuskusan elaborazioa igual goiz osoak behar du. Goizean umeak altzau, umeari gozaria emon, eskolara bidali, eskolara bidaltzeko orraztu, segun bakoitzean batez benezkak orraztu behar dira, desberdin handrak. Eta gazteak. Badaukiz egunean unetxo bat elkartzeko, batzuetan etxe baten, beste batzuetan beste etxe baten, eta hor egiten dabe berba, eta euren kontua kontatzen dira, da transmisioa, porque hor enteratzen diran gauzak, eta edo jakin diran gauzak, edo familiako gauzak, hor dago tertulia bat tea hartzen inguruan. Tearen zeremonia hori, goizetik eta gabera, ogeratu arte, denbora guztian tea egiten da. Tea da, konversazio bat azterakoan, tea derrigorrezkoa da. Hor dago oso presente, ez? Manantiala batzuk lortu dabiez, eta egin dabiez uraetara, deposito batzuetara, eta eren bitar handik banantzen dabie zisternakin ura etxietara. Oso gaizki ikusita dago, umeak ez baduzuz eskolara biltzen, orduen 6 urtekin harinagoa, ez dira 3 bat urtekin kinder edo deitzen jakeen eskoletan, eta 6 urtekin hasten dira programa normalean. Eta usten dut, bigarren hezkuntzara arte bertan egiten dutela, eta hortik aurrera argeliara urten behar dabie zuzer egin nahi badabe. Baina, horretarako, notak behar dituzte, edo zen ere ezin da urten, kopuru badago. A mí me parece una realidad durísima. Viajar a los territorios ocupados, te decía, yo creo que desde el año 2016 fue cuando me expulsaron y ya no puedo volver a entrar en el Aaiún ni en los territorios del Sáhara ocupado. Hace tiempo que no lo intento, pero bueno, después de la expulsión es bastante difícil. Entonces con esa realidad tengo menos contacto, tengo contacto con la gente que sale. Pero si piensas en los campamentos, a mí me parece que es muy duro vivir en los campamentos. Ser mujer, por ejemplo, en los campamentos, o ser joven, o ser niño, niña en los campamentos, es muy duro y supongo que para los ancianos también lo será. Cuando se plantea volver a la guerra, la gente que la ha vivido dice, llevar a tu pueblo a una guerra es algo muy duro.